guk eguneroko bat eduki dugu proiektua zehar. Egunerokoan egunero egiten genituen gauza guztiak idazten ibili gara. Lehenengo egunean lana egiteko gaiak idatzi genituen. Bi gai genituen, euskal gastronomia eta potxokak, baina hainbat arazoagatik potxoken gaia aukeratu genuen. Gu potxoken bideoa egin dugu hainbat helburuengatik eta horietako nagusiena potxoken arraza gehiago ezagutzea da. Galtzeko zorian dagoen arraza bat denez gure helburua gehiago jakinaraztea da. Egunerokoaren bigarren egunean, Ainhoa Egiarekin, Bizkaiko Potxok Alkartearen zuzendariarekin, kontaktuan jarri ginen. E-mail bat bidali genion proiektuan egin behar genuena azalduz, eta haien informazioa eman ahal zigun galdetuz. Kaixo, gaur leza baratari gara? Bizkaiko Potxok Alkartearen zuzendariarekin hitz egitera. Kaixo, gaur goiko mendizalditokira etorri gara potxoken informazioaren bila. Bazen! Beste egun batean goiko mendizalditegiarekin kontaktuan jarri ginen eta araioan ginen martxoan informazio bila. Kaixo, gaur tutsi ezera etorri gara Bizkaiko Potxok Elkartearen presidentearen Pedro Lanaren potxokekin egotera. Bizkaiko Potxoka Elkartearen presidentarekin, Pedro Lanarekin, ere kontaktuan jarri ginen. Eta azkenik, Josu Butronekin hitz egin genuen, sustraik atean. ¿Qué quisiste explicarle sobre el por qué hacemos cosas de Potxoka sin sustraia? Kaixo, gu hirugarren DBH-ko Julio Karografako ikasleak gara. Kultura ondare lehiaketan parte hartzen dugu eta gure gaia potxokak dira. Euskal Herriko arraza dugu potxokak. Gu potxoken bideoa egin dugu. Kaixo, gaur ezabaratari gara. Txarien! Guk potxoken bideoa egin dugu. Fuera.